Aurten ere, Euskararen plazan biltzeko deiadarra jaso dugu Elgoibartarrok. Euskaraldia proiektua jende aurrean aurkezteko izan da. Hizkuntzoiturak aldatzea da Euskaraldiaren helburu nagusia. Euskaraz jakin eta ulertzen dutenekin, euskaraz egiteko metodoa da. 2018an izango da. 11 egunetan. Azaroaren 23tik abenduaren 3ra. 16 urtetik gorakoentza da, eta izena eman beharko da. Euskaraldia Euskal Herri osoan landuko da. Eta Euskaltzaleon topaguneak eta Eusko Jaurlaritzak koordinatuko dute 25 elkarte eta erakunderekin elkarlanean. Aho bizi. Euskaraz jakin eta ulertzen da benekin, euskaraz eitzeko konpromisua hartuko duguna gera. Belarri prest. Somos los que comprendemos el euskera, pero que todavía tenemos dificultades para hablarlo. Pediremos que nos hablen en euskera. Erreza da ahobizi izateko izena ematia. Baina ausartuko naiz ahobizi txapa paparrian jarri eta kalera irtetzen. Eta lotxatzen banaiz? Ta jendiak zerbait erredoten galdetzen baditz? Todavía no soy capaz de hablar en euskera, pero lo entiendo. Aunque yo les responda en castellano, les diré que me hablen en euskera. No quisiera ser un impedimento para la gente que quiera hablar euskera en Elgoibar. Puztu Globoak Euskaraldiak proposatzen duena gustatu bazaizue. Puztu Globoak Euskararen alde egotea nahikoa ez dela uste baduzue. Puztu Globoak Euskaraz egin nahi baduzue. Betxugazkeriaren oinuan ze martxalagarren, betxu gaur Elgoibarren ingainak dantzan dabetan. Betxu eskeriaren oinuan ze martxalagarren, betxu gaur Elgoibarren nabizan. Betxu eskeriaren oinuan ze martxalagarren, betxu gaur Elgoibarren ingainak dantzan dabetan. Betxu eskeriaren